egia esan topera gabiltza ere umekin, eta egia esan Elai bigarren umearen siestak hor baliatzen dituen, maneukan nolabaiteko rutina bat ezarria nire buruari, batzuetan oso nekatuta, baina 40 minutuko siestetan hor idatzi izan dut, eta asko gozatu dut. Eskerrak ere lehiaketari, bestela ez nuke zer idatziko. Beti idatzi izan dugu zeo zer bidaietan, oharren bat, simplea, baina aurten oso nekatuta geunden bi umeekin eta hori zer idazteko, eta azkenean enteratu ginen lehiaketa hau zegoela, eta parte hartu genuen, eta enteratu ginen justo bidaiaren azken aurreko egunean lehiaketa existitzen zela, email bat iritsi zitzaigun berria laguna garelako, eta emailez gauzak bilatzen dizki guzuelako, eta bitu lehiaketa badago bidaiena, sin más. Eta hasi zen berotzen, eta maieran hori, sekretua edo nolabait da, batez ere gehienetan egon garela bertako jendearen etxeetan, eta horrek azkenean bidaia errazten du, logistika aldetik, askotan afaria prestatzen dizute, lotarako leku bat eskaini, umeekin egon, bidaia ere asko merketzen du, gomendioak emate dituzte ere, igual soaz ona, edo soaz hemendik, egin, ez dakit ez, ibilbide hau. Bidaiatzen ari ginela, jendearen harrera nahiko ona izan zela, esango nuke. Noski norbait harritu zela, baina jendea gehiago joan baino lehen harritu zen. Denetarik dago, badaude familiak eta gero badago ere jendea bakarrik bizi dena eta hartzen zaituena, badago jende nagusia, seme alaba nagusia dauzkana, gu denetarikoen etxean egon gara, eta baina bada polita. Ze azkenean gauza asko, gauza bastante partekatzen dituz oinarritik, eta erraza izaten da harremana. Guk ere etxean jende bastante... Jendea jasotzen dugu ere, bai. Aldugunean eta ondo datorkigunean, baina... Eta gero herri bat, hiri bat edo leku bat ezagutzeko modu polita da bertako jendearekin harremantzeko moduan, eta ere umeek hori ikustea potentea. Hasiera baten asmoa zen Amona bakarrik jutea, asko gustatzen bidaiatzea, eta hasiera baten plana bea bakarrik jutea zen, eta komentatzen hasi zitzaiten eta esan nion, Amona, nik baina ez jun, eta pixkatola bota nion, eta esan zen egitan, eta bai, gaina justo kurtsoa bukatu berrietan, eta aukera neukala juteko, eta esan nion baietz, eta hortikan hasita hartu genuen dena, eta holaxe izan zen pixkat. Los valores y cosas que tú ya sabes, intentas transmitir. Y yo desde el principio le dije sobre todo respeto a la comunidad, a la gente, a donde vayas, y empatía, ¿no? Y también el conocer gente, y es lo que hemos hecho.